Etxean dago, Estitxu Garai, gure solaskidea, Estitxu egunon. Kaixo egunon, zen Berriz ere, moduz. hemengo, ondo gaude, logure pixkatekin, esan dugu lehen ere, baina tira, ja espabilatu gara eta pixkanaka saioa osatzen ere bai, bertako eta gure legebiltzarrari begira jarrita behintzat, datu horien hausnarketa egin nahiko genuke zurekin, lerroburuei begira jarrita. Zuzen lerroburua ipartuko zenituzke, azpimarratuko zenuke emaitza hauetatik, orain izango den argazki honetik datozen 4 urte hauetan. Lerroburu bat eskatuko balidarte, agian emango nuke sok egoeran egindako hauteskunde hauetan abertzaleak nagusi. Ze uste dut hauteskundeak izan direla salbuespenezko hauteskunde batzuk, eta horre parte hartzean mailan ondo aipatu duzu, ez da bakarrik agian pandemiaren eragina, beste eragin batzuk ere badaude, baina uste dute hauteskunde hauen salbuespenezkotasun hori azpimarratu behar dela une oro. Horregatik oso zaila egiten zait analisiak egitea, zaila delako jakitea zer izan daitekeen konjunturaskoa eta zer datorren nolabait joera orokor batatik. Ultraeskuina legebiltzarrean, zer hausnarketa pizten dizu horrek? Egia da ultraeskuina legebiltzarrean lehen egon bazegoela PP-ren baitan, hori ez dugu ahaztu behar. Hala ere, hori esan da ere, Voxen egiteko moduak bat datoz oro har munduan muturreko eskumak daukan estilo komunikatiboarekin, eta nabaria da saiatuko direla baldintzatzen, euren agenda markatze lana oso nabarmen egiten dute bide ezoikoekin, eta hor ikusi beharko da zein neurritan den ere gai sartu den parlamentaria eusteko eurek daukaten estilo horriz. Ez da erreza, ez da erreza estilo horrekin sartzea parlamentu batetan. Madrilgo mezua gailenduko da zentzu horretan Euskal Autonomia Erkidegoan Boseko legebiltzarkideak ekar lezaken mezuaren gainetik agian? Aleginduko dira, eta Madrileko agendak bestela ere nahikoa baldintzatzen du euskal politika, aleginduko dira daukaten parlamentari hori albezain beste ustiatzen, eta bide horretatik ere nolabait estatuan lortzen duten agenda markatze hori ona ere ekartzen. Erronka da, parlamentu batetan muturreskumako ordezkari batekin aritzea termino horietara daramanean politika, baina baldintzatuko duela nik uste dut ez dagoela zalantzarik. Koalizio gobernu baten ataren egun gaitezke, lehengo koalizio gobernua berresteko bidean, EAJ eta PSren artean, hemen sailburuen artean, Felix Arrietak esan du Idoia Mendia bera ere egon litekela, bitazkari nagusia, sozialistena hemen Euskal Autonomia Erkidegoan. Zure kiniela zein da, nor ikusiko dugu gobernu berrian, izen emate esaten ausartuko zinateke? Gobernu berrian esan nahi duzu ze koalizio osatuko den edo... Eta personen izena, sailburuen artean zein egon litezken ere bai. Bueno, ez naiz hainbeste ausartuko, ze uste dute hankasartzeko aukera gehiago dauzkadala titular egoki bat emateko baino, nik uste dute koalizioan nabarmena dela eurek hala adierazi dutelako bai Eusko Alderdi Jeltzaletik eta baita Alderdi Sozialistatik ere errepikatu nahi dutela. Horre uste dute Eusko Alderdi Jeltzaleari oso mesedegarria zaiola koalizio hori elektoralki ere mesede ateratzen diotelako, gero beste kontu bada Eusko alegia Alderdi Sozialistan hausnarketa hori egin beharko luketela, ezta? Zein neurritan elektoralki ustiatzen duten gobernuan egote hori eta euren posizionamendu politikoari dagokionez, ea beste bideren bat ezotelizatekeen egokiagoa izango. Orain, mailan ere aipatu duzue, zenbakiek ematen dute ezkerreko aliantza hori egiteko, eta nik uste dute Idoia Mendiak eta Alderdi Sozialistak ere negoziazioetan behintzat jokatu beharreko karta izango litzatekeela, Alderdi Jeltzalearekin indar horekan ez direlako oso ondo geratu argazkian, baina nolabait eurek izatea beharrezko elementu alternatiba bat osatzeko bai izan daiteke ustiatu dezaketen elementu bat. Orduan momentuz badirudi arraia salduta dagoela esaten den moduan, azken urte ordura arte eta elkarrizketak abiatu arte no jakin gauzak atramilatu daiteken. Eta bukatzeko Estitxu, 39 legebiltzarkide emakume, 36 gizonezko, hau oraindik ere azpimarratu behar den kontu bata, ala dagoeneko gainditua dagoen kontu bada, ez delako lehenengo legealdia emakumeak gehiago direnak legebiltzarrean gizonak baino. Ez, azpimarratu beharreko kontua da, eta presentziak badauka bere garrantzia, baina presentziaz gain ikusi behar dugu gero bere parte hartze politikoaren nolakotasuna. Eta berez 39 izateak pisua du, baina gero bozeramaletzan
ikusten dugu nola oraindik gizonezkoak gehiagoak izaten diren askotan, zen gaietan ere hitz egiten duten, bai, gai ekonomikoa direnean, eta gainera orain pandemia baten aurrean, eta nolabaiten neurri sozial, ekonomikoek eta pisu handia edukiko dutenean, uste dut hor, begia jarri behar diogula emakumeen parte hartze horren nolakotasun horretan. Itxaropen zentzu honetan, Maialen Iriarte Idoia Mendia edo Miren Gorrotxategi bozera maile lehendakari gai izan dira, eta pentsa litekelako ahots esanguratsu eta indartsu izan lezaketela legebiltzar berri horretan? Bai, badaude esperantzarako zantzua, baina oso kritikoa naiz ere, adibidez, hauteskunde eztabaidetan uste dute genero rolen azterketa bat egin ezkero, irakurketa asko egin daitezkela nahiko kezkagarriak izan daitezkeenak, eta jarraituko dugu aztertzen, gu analista moduan bagabiz horrelako kontuak aztertzen, eta begia jarriko diogula, eta kritika politikoa egingo dugu noski, gure helburua delako, egoera iraultzea, eta ematen direnen nolabait praktika patriarkal horiek gure politikan ere oso presente daudenak, ez ere estatzea alden neurrian. Ez ditu garai, eskerrik asko, noiz ikusten dugu berriz ere Maioren bueltan. Gero arte.